38 urte joan dira, konstituzioarekin, Gernikako estatutuarekin eta foruen amejoramenduarekin. Igaro den denbora honek guztiak berretzi egin du autonomien estatuen ereduak porrot egin duela Euskal Herrian. Gainera, herritarrek mugarik gabe adierazitako borondatea jatorrian ez duen edozein erreforma juridiko, politiko edo instituzionalek ere porrot egingo duela ziur gaude. Estatuan dauden sujetu politikoak eta horien erabakitzeko eskubidea errespetatuta egin behar zaio aurre etorkizunari bai ala bai. Azken batean, etorkizuneko elkarbizitza zoru demokratiko batean oinarritu beharko da. Une berezi eta erabakigarria bizi dugu. Bakean, normalizazioan eta elkarbizitza demokratikoan aurre egiteko inoiz bezalako aukera daukagu gure aurrean. Horixe da gure herriko gehiengo sozialaren nahia. Testuinguru politiko eta sozial honetan, EAJak estatus berria proposatzeko beharra ikusi du. Eta horren inguruko, elkarrizketa esparrua irekitzeko eskaintza egin die aktore politikoei. Euskal Herria Bilduri ere bai. Koalizio honek aintzat hartzen du eskaintza. Eta bat gatoz, Euskal Herriak hamarkadak iraunduen ukazioa behin betiko itxiko duen estatus berria behar duenaren ideiarekin. Baina zer nolako estatus berria behar dugu? Guk garbi daukagu. Herri honetara erabateko demokrazia ekarriko duen tresna bezala ulertzen dugu estatus berria. Euskal Herria erabakitzeko eskubidea duen Europako nazioa da. Eta horren prozedura gizarteak berak erabaki behar du. Irizpide hori jasotzen eta jasoko ez duen estatus berria ez da bideragarria izango. Hau da, aitortza nazionala, egitura instituzionala, eredu ekonomikoa, hezkuntza, osasun sistemak, hizkuntza eta kultur garapena. Proiektu horiek guztiak bere kabuz erabaki ahal izateko gaitasuna behar du Euskal Herriak, Madrilen eta Parisen injerentziarik gabe. Antzinako tresnek ez dute balio etorkizuna eraikitzeko. Estatus berria ezin da izan inolaz ere gaur egun indarrean dagoenari aurpegi garbiketa bat egiteko. Ez du balio estatutuaren erreformen bitartez estalki berria jartzea, baina hemen ezerrez aldatzea. Ezin da beste behin ukazioan eta inposizioan oinarritu. Ezin da beste behin euskal gizarteak erabakitzen ez duenaren emaitza izan. Horren bestez, ezin da egon erabakitzeko eskubidea jasoko ez duen estatus berririk. Gatazka politikoa gainditzeko eta gure etorkizuna guk nahi bezala antolatzeko zoru demokratikoa behar dugu 21. mendeko Euskal Herritarrok. Horretarako beharrezkoa da Euskal Herria sujetu politikoa dela eta erabakitzeko eskubidea duela aitortzea. Horretan datza zoru demokratikoak. Eta horixek izan behar dira eta ez beste batzuk beharrezkoa dugun estatus berriaren zutabe nagusiak. Euskal Herriko gehiengo sozialak oial berriak eskatzen dizkigu eta ez aspaldiko adabakiak. Hau da, mugarik gabeko elkarrizketa, mugarik gabeko demokrazia eta gure herrian irekiden garai berri honetan protagonista eta gidari izateko egiazko aukera dira eskatzen dizkigutenak. Laburbilduz, Euskal Herria Bilduk baiezkoa ematen dio estatus berriari. Ezelango mugarik gabe, erabaki ahal izateko eta Euskal Herritarrok gure etorkizunaren jabe izateko. Euskal Herritar guztiok, ideologia,
edo lurralde bereizketarik egin gabe. Beren erabakitzeko eskubidea gauzatu ahal izateko oinarriak lantzeko gure erabateko adostasuna azaldu nahi dugu. Eta gaurko ekitaldiaren bidez, bairagarri nahi dugu, EAJ-arekin urrengo ostegunean izango dugun bilerara, bagaur hemen adierazitako edukiak jasoko ditugun proposamen zehatzarekin joango garela. Loiolako akordioaren edukiek eta Ibarretxe planaren hitzaurrek osatzen dute gure proposamena. Etorkizuneko akordio demokratikoaren oinarriak ondo baino hobeto zehazten dira bietan. Esan bezala, erantzunkizun osoz eta aurrera begirako ikuspegiz bultzatuko dugu akordioa. Hamarkadak iraun dituen baukazioari eta inposizioari konponbideak bilatzeko. Euskal bidean sakontzeko garaia da. Gizarteak egindako bultzadarekin eta eragile politikoak, sozialak, sindikalak, bat eginda bakarrik lortuko dugulako askatasunean eta demokrazian oinarritutako etorkizuna gauzatzea. Itxaropen horri ezin diogu kalerik egin eta Euskal Herria Bilduk ez du egingo.